denbora asko daramazu itxaroten itsasoa taolatuak ikusteko. Kostako gastronomiaz gozatzeko, natura inguratzeko edota itsaso ohitura eta tradizioak hurbiletik bizitzeko. Bizkaiko kostaldeak herri ederrak eskutatzen ditu bere itsaslabarren artean eta bizitariak behin eta berriz erakartzen dituen leku bat badago. Hori, Lekeitio da. Bakoitzak arrazoi ezberdin bat dauka Lekeitiora bueltatzeko. Batzuei izuntzako hondartzako ur lasaietan bainu bat hartzea gustatzen zaie. Beste batzuek berriz nahiago dute Garraitzeko irlara joan eta bertatik herriaren panoramika ederraz gozatu. Edo Lumentza mendiaren gailurrera igo eta bizitekin erlaxatu. Kirola egitera etortzen den jendea ere badago, eta arrazoirik ez zaie falta, piraguan, edo bizikletan ibili gaitezke, edo baita Lea ibaiaren inguruan dagoen ibilbidean jarraitu. Eta inbeste gozo ikusi ondoren, goze izango zarete ez da. Lekeition gastronomia paregabea daukagu, gure jatetxe eta tabernetan. Pasei txura. Eta arkitektura gustoko baduzu, ezin duzu galdu Andra Maria Basilika eta bere erretaula ederra. Bertatik hurbil aurkituko dituzu baita ere, Lekeitioren historiaren adierazgarri diren komentu eta jauregiak. Eta noski, itsas tradizio ezagutzeko modurik onena Aldezarreko kaleetatik ibiltzea da, eta baita Santa Kataliniako farora etorri eta bere interpretazio zentrua ezagutzea. Arrazoi asko daude Lekeitiora etortzeko eta bizitari bakoitzak bereak ditu. Zatoz eta aurkitu zurea.